Baina guretzat, administrazio publikoan dagoen iruzur handiena eta hezkuntzan dagoen privatizaziorako eta segregaziorako makinaria potenteena 0,2an dago. Eta bat publikoa eta bestea ikastetxe pribatuen bidez ahalbideratzen dena. Ikastetxe pribatuen bidez ahalbideratzen den horretan, ikastetxe askok urte bateko gelak dituzte. Urte bateko geletan ikasleen onarpena inungo onarpen araudi gabe egiten da. Hau da, ikasleak kasu askotan jaio aurretik ere matrikulatzeko aukera dago. Eta gainera, batxilergora arte ibilbidea bermatuta izan dezake ume horrek. Aldiz, familia batek aurreskola publiko baten matrikulatzen badu bere umea, edo 2 urtera arte ez matrikulatzea erabakitzen badu, gero araudian jasota dagoen bezala, onarpen prozesuan parte hartu behar du, baremo baten baitan, eta bar, eta bar. Aipatu du, urte bateko gelak, sare pribatuan, oso garestiak dira, edo, kompetentzia badute, sare publikoarekin administrazioaren diru laguntzei esker, merkeagoak izan daitezke, eta ikusi izan ditugu iragarkiak, aurreskola patzuergoak, edo administrazioak kudeatzen duen aurreskola hori epaino, merkeagoko eskaintza sare pribatuan. Hori urte batetik 2 urtetarako salto, baina eske 2 urtetako gelak ez dira itunduak, dira diruz lagunduak, dira subentzionatuak. Adibide bat jarriko dugu, Debagoienan. Aurreskola patzuergoak eskaintzen ditu 254 ikaspostu. Antzuola, Arrasate, Bergara, Elgeta, Eskoriatza eta Oñatin adibidez. Beteta gaur egun 97 bakarri daude, eta hutsik 157 ikaspostu. Baina aldi berean, administrazioak hori kontutan hartu gabe, soilik aurreskola pribatu batek edo itundutako ikastetxe batek etapa hori eskaintzen duelako, herri horietan bertan 602.000 euro bideratzen ditu. Eta guk esaten duguna da, aizue, eta gero garatuko du Baiarianek eta gure proposamentan ez. Litzateke zentzuzko aurreskola publikoa beteta daudenean, orduan eskaria handiagoa bada finantziak eta areagotu. Hori litzateke, ideologiez gain, kudeaketa, diruaren kudeaketa zorroz batek eskatuko luken logika. Baina, udal aurreskola askok subkontratatuta dute zerbitzua, lehiaketara ateratzen dute, eta adjudikatarioa da herriko bertako ikastetxe pribatua. Prest gaude honetaz luze hitz egiteko eta lanketa berezia egiteko. Espero dugu hezkuntza legeak 0,3 etapari heltzea benetan, eta iruzur hau eta privatizazio makinaria bertan bera ustea.